minutu goizeko 9:00 eta aurreratu dizuegu gaur faktorian gonbidatua Fernando Barrelna Euskal Herria Bilduko europarlamentaria izango dugula eta orain Errepublikak koalizioan joandako kidea. Barrena jauna, egunon? Bai, egunon. Zer moduz? Oporretan ia, ezta? Bai, hortxe gabiltza. Espaldean itxaron egiten genituen oporra horiek eta azkenean heldu dira, bai. Heldu dira, baina oso bero dago politika Europa mailan bezala, estatu mailan, eta berehala helduko diogu Europako Batasuneko aktualidadeari, baina horren aurretiz galdetu egin dizut, Katalunian gertatzen ari denari buruz, esan dugu Euskal Herria Bilduko europarlamentaria zara, baina orain Errepublikak koalizioaren barruan hautagaitza aurkeztu zenuten, eta bertan koaliziokide bide lagun nolabait izan duzue Eskerra Republikana, eta egia da Katalunian bereaien gaztediari begira gaudela, berez protestak egitekoak ziren ordu honetan gaur Katalunian, bertan bera utzi dituzte, eta guztia Eskerrako gaztediaren eskutan dago. Nolari zara zu jarraitzen Katalunian gertatzen ari dena? Bueno, interes handiz, azkeneko urte hauetan Katalunian gertatzen dena gure aktualitate politikoko elemento garrantzitsu bilakatu da, Madridi begira, eta beraz ikusten ari gara nola momentu honetan Eskerra Republikanak egin duen barne demokrazia eriketa bat, azkenean afiliatuek eta militanteek erabaki egin dute ze bide hartu etorkizunean, parte hartze handiarekin gainera, eta, kontraesanez betetako prozesu bat izan da, ez dagoelako erabaki borobilik, kontraesanik gabea, eta hau da, ikusi dugune izan du da Eskerraren militantziak hartutako bidea, aipartu behar da, hau ez dela ere, aukera asko zegoen erabaki bat, zenbakiek ez dutelako ematen, eta gero, gustokoa ez izan arren, nik uste dut, etengabe gogoratu behar duguna dela, Kataluniako hautesleek PSZ-ri eman ziotela lehenengo posizioa eta Generalitateko presidentziara hautagai izateko borondatea horrelako erakutsi egin zutela boto emaileek, eta beraz nik uste dut ere oso kontutan hartu behar dugula. Hitz egin duzu koaliziokide izan duzun Eskerrako kideren batekin, honen inguruan? Bai. Zera, azkeneko aste honetan nahiko komunikazio izan dugu, eta hori da gehien bat trasladatu egin digutena, erabaki zaila dela, baina, Kataluniako boto emaileek horrelako borondatea espresatu egin zutela autistontzietan, eta beraz, beraiek lehenetzi egin dutela bide bat, beraien ustez kontraesan gutxien ematen duena dela, eta Kataluniak behar duenari modurik egokienean erantzun egiten diona, eta gustatu, gustu dut, hori dara errespetatu egin behar. Eskerrako militante gazten eskuetan dago erabakia esan dugu, beraiei entzun diego aurreko gunetan ezezkoa eman behar dela, Salvador Illak 155. artikula, abian jarri zuen kideetako bat izan zelako, politikarietako bat izan zelako. Ulertzen duzu, erabaki hori mingarria dela? Jakina mingarria dela, horregatik esaten izan, kontra esankortasun maila altua daukala, baina lehenik eta behin bat erabaki behar du, pentsatu behar dugu, ez duela, zenbakiek ez dutela ematen presidente independentista bat izateko, momentu honetan, ez dute gehiengorik ematen, boto emaile independentistek emandako sostengoak ez du hori bideratzen. Bigarrenik Salvador Illa izan zela bozkatuena, eta hirugarrenik hori ez den Eskerrak erabaki duena, ez den beste alternatibarik ez dagoela, ez bada hauteskunde berriak egitea, eta gaur gaurkoz ez dagoela elementorik mai gainean pentsatzeko hauteskunde berriak eginda beste ezer desberdin gertatuko zitekenik. Beraz, nik uste dute mingarria izan arren, hori dela hartu den erabakia, eta nik uste dute logika politiko handiz hartu egin dela. Apostua ondo ateratzen ez bazaio Sánchezen agintaldia, Espainia mailako agintaldia kinkalarrian egoliteke? Ez luke horrela izan beharko, baina gero ikusten ari gara, beste alderdi politiko batzuk, egoera hau probesten ari dira
nahas hori eragiteko, ez? Dena den nik uste dut, lehen esaten izun bezala, erabaki kontraesankorrak hartzen ari diren arren, nik uste dut, momentua dela, alternatiba bideragarriak markatu mai gainean jartzeko, eta lehen esaten nizun, nik ez dut behintzat alternatiba bideragarririk entzun, eskerrak hartutako erabakia ez bada, dagoen irten bide bakarra hori egin ezean hauteskunde berrietara jotzea delako. Beraz, nik uste dut realitateak agindu egiten duela. Beste alderdiak, Junts esaneko duzu. Bai, Junts, ari da etengabe esaten, ezin dela, 155ko lehendakari bat, president bat, generalitatean kokatu, hori guztia, oso ongi dago, baina diskursotik arago zein da irten bidea. Hauteskunde berriak ez dago beste irten biderik. Beraz, hori hauteskunde berriak horren artean aukeratu egin behar da, eta errealismo politikoko ariketa bat egin da. Hitz egin dezagun nazioarteko politikari buruz, baina Europako batasunetik ikusten ari garen jarrerari lotuta izan ere, azken ordukoa da Venezuelara begira, Europako batasunako 7 herrialdek tartean Frantziak, Espainiak edota Alemaniak gutun bateratuak kaleratu dutela, eta Nicolas Madurori exigitu egin diotela hauteskunde aktak publiko egin ditzaten. Eta eskari horretan bat egin du baita ere, atzerri gaietarako agintari nagusiak. Zilegitasunik du zure ustez Madurok aktak aurkezten espaditu bera Venezuelako presidente dela esateko? Nik uste dut, hemen Venezuelan beti gertatzen dira gauza harrigarriak, ez? Urtetan esan egin digute Venezuelako hautez sistema dela munduko seguruenetako bat, horrela izan da beti, tankera guztietako erakundeek horrela berretxita eta esan da, eta beraz, nik uste dut, momentu honetan badagoela, esango nuke nazioarteko mailako kanpaina kontzertatu bat hauteskunde emaitza hauei eraso egiteko azkenean Europar Batasunaren gustokoak ez direlako izan, Amerikarren estatu batuarren gustokoak izan ez direlako, ez? Hauteskunde guztietan gertatu egin dira honelako akusazioak, oposizioak galdu egin dituenean, argudiatu egin duelako hauteskundeak ez direla garbiak izan, eta bar. Baina ez ezaguna ahaztu, orain hauteskunde garbiak izan ez direla, esaten duten horiek guztiak, oso iragan hurbilean, Guaidó bezalako presidenteak babestu egin dituztela, eta izendatu egin dituztela, eta maniobra horietan guztietan jokatu egin dutela, ez? Beraz, nire ustez aktak zer erakutsi egin behar badira, jakine, erakutsi daitezela, nik uste dute prozesua garbia izan bada, ez dela arazorik egongo hori guztia erakusteko, baina nire galdea hori erakutsiko denean, orduan nahikoa izango da, edo nik uste dut azken finean, esaten izun bezala, hemen gertatzen dena da, hainbat nazioarteko boteregunetik, itxaropen handia zegoela hauteskunde hauetan, txabismoak eta bukatuko zuela, hauteskundea galduko zituela, hori ez da gertatu, eta beraz, B-plana hau dela, ez, desestabilizazioa eta Venezuelako herritarrek emandako borondateari, erakutsitako borondateari, men ez egitea, eta niretzako hori oso larria da, hori da larriena. Europako batasuna sartu da beraz zure ustez Venezuela desestabilizatzeko estrategia horretan? Esango nuke, baietz, Europako batasunak ez dauka nazioarteko politikan, ez dauka bide propiorik, eta zoritxarrez jarraitu egiten du estatu batuen kanpo politikaren interespeko bide bat, ez? Eta hori ikusten ari gara nazioarteko atazka gehienetan. Nik Europako ikuspegi batetik esango nuke askotan esan dudana. Nire ustez penagarria dela, lastimagarria dela ikustea nola Europa ez den kapaza autonomia bat mantentzeko nazioarteko politika gintzari dagokienean, ez? Azkeneko urte hauetan Europar eztabaidetan asko erabiltzen den terminoa da Europar autonomia estrategikoa, ez? Eta hori oso ongi dago, nik ere babesten dut hori, Euskal Herria Bilduk ere esaten du Europa autonoma izan behar duela bere interesen araberako erabakiak hartu mundu mailako itzala izateko, baina realitatea guztiz kontrako bidetik doa, eta ikusten ari gara nola kanpo politika estatu batuek markatu egiten duten, eta Europar batasuna nolabait, horri men egiten besterik ez dion egiten. Ez? Eta horrek zer ikusi handia daukan NATOren existentziarekin. Azken finean,
NATO, Amerikarren kanpo politikaren zerbitzuan dagoen erakunde militar bat da, eta Europak ez du alternatibarik eskaintzen, eta Europako, estatukide gehienak NATOren egitura militarreko kide dira, ez? Eta hori guztiz kontraesankorra da, Europak noizbait bere autonomia propioz jokatzeko aukerarekin. Guztiz kontraesankorra, eta nik uste dute, gertatzen ari denaren guztiaren esanaia bertan laburbildu ditzen dela. Zer espero duzu beraz Ursula von der Leyenen bigarren agintaldi honetatik, Estatu Batuetan edo Estatu Batuekiko menpekotasun hori badu, nondik jo dezake? Ikusten ari garenagatik eta bere hautagaitzaren inguruan parlamentuan eman zen eztabaidan nahiko nabarmen geratu egin zen, ez? Lehenengo Ursula von der Leyen izan du da hautagai bat iritsi egin zena nire ustez zilegitasun aldetik oso ahul kanpainan bertan esan egin zuelako bera prestegola eskuin muturrarekin hitz egiteko eta akordiotara iristeko. Dinez, berantzako badago eskuin mutur bat ona dena eta beste bat ona ez dena, Errusia arzalea den ala ez, edo naziekin harremanak dituen ala ez, arabera ez, eta guk hori ez dugu inondik ere ikusten azkenean, zilegitasuna ematen dio zaiolako sektore politiko horri, eta zilegitasuna eman da, gertatzen da, azkenean gertatu egin dena, herritar askok, baleko aukera politiko bezala hartzen dituztela, eta bozkatu egiten dituztela, ez? Orduan, berak, von der Leyenek, aukera entzun gintzura handia, gertatu egin den, maitza horretan guztian. Eta gero, aipatu dizudana gertatu egin zen, bere diskursoan, eta susmatzen dugu, hortik, bideratuko duela bere agintaldia, ez du erakutsi inongo borondaterik Europak autonomiaz jokatzearen alde, azken finean Europa NATOren parte izatearen aldeko apustu sutsua egiten duelako, eta ez ezagun ahaztu, NATOk ez dituela Europaren interesak defendatzen ditu Estatu Batuen interesak, kanpo politika, eta hori zilege izan daiteke ala ez, baina behintzat interes horiek, Amerikarra dituzten interes horiek, ez dira Europarenak, eta guk ezin dugu horien menpeko izan. Hala ere, ultraeskuina aipatu duzu, baina azkenean ez du behar izan von der Leyenek ultraeskuinaren botorik kargua errepikatzeko. Hautsi da von der Leyen eta Meloniren arteko lotura hori, esango zenuke esi hori jarri dela baita arduradu nagusiaren aldetik ere? Berak egin zuen diskursoa kanpainan aurrikusita agian beharko zituela, ez? Eta beraz, erein egin behar zuela gero jaso ahal izateko. Ez du beharrik izan, baina ez dezaguna ahaztu ultraeskuinaren inguruko egoera zail honetan importantena ez dela Europar Parlamentuan ze presentzia daukaten ala ez, importantea bada ere, ez dut inondik ere gutxietsi nahi. 3. taldea dira. Hori da, bai. Baina nik uste dut parlamentuak egungo arkitektura Europarra nola dagoen ikusita baditu eskumen nahiko mugatuak. Benetan kezkagarria dana da eskuin muturra presente egotea Europar kontseiluan. Hor, estatuak biltzen diren gunean, ez? Adibidez, Hungaria, Italia eta beste batzuen bidez eskuin muturreko posizioek presentzia daukaten bertan, eta hor egonda eta gai askotan erabakiak aho batez hartu behar diren neurrian, praktikan baduten beto eskubide bat nahiko nabarmena Europar agenda markatzeko, mugatzeko, eta horra ateratzen den agenda legislatiboa eduki aurreko hietatik oso urrun egoteko, ez? Hori da, nire ustez dagoen errealitatean dagoen problema nagusia eskuin muturrarekin. Naiz eta Europar Parlamentuan, gauzak baldintzatzeko daukaten posizioa importantea izan, baina ez duten lortzean beraiek nahi zituzten botere posizio horiek. Ez Europar Kontseiluari begiratu behar diogu arretan diagoaren. Argazki bada azken egunetan zabaldu dena, Viktor Orbanena, Hungariako presidentea da, zuk esan duzu, ultraeskuinekoa, Europako txandakako presidentea gainera, eta polemika bete-betean dago, ze kargu hartu eta berehala, ardura hori hartu eta berehala, Txina eta Errusiara egin du bidaia, Donald Trumpekin ere elkartu da. Lehen aldiz ikusi dugu Europako batzordea ohartarazpena egiten txandakako presidente bati, beraz, zer espero bar dugu datozen hilabete hauetan urtea bukatu arte Orbanen nahi baduzu behin-behineko agintaldi honetatik? Nik uste dut
Europar kanpo proiektzioaren garapenari begira hilabete galduak izango direla, eta gero horrengo datorrenak esfortzu handia egin beharko duela gauzak bere onera eramateko, eta ez dut esan nahi, nire ustez estatuek eta nazioarteko politikan politika zehatza eta egokia eta egingo duten, hori ikusiko dugu, zer egiten duten, ez? Baina momentu honetan behintzat ez du inongo justifikaziorik estatukide batek txandakako presidentzia hartzen duenean kontseiluan onelako ekimenak hartzea, Rusiara hurbiltzea, gerra bat irekita dagoenean eta bar, ez? Nik uste dute importantea dela Europar eremu politikotik erabateko kontrakotasuna azaltzea Ukrainian gertatzen ari denaren inguruan, inondik ere bat ez egitea eta aukera horiek guztiak aldentzea Rusiar Ukrainiaren okupazioarekin, eta behin eta berriro, mai gainean jartzea gatazka horiek beste askok guztiek ez bada bezala behar dutela bide politikoak irekita eduki, bide negoziatuak eta bide diplomatikoak, eta penagarria da ikustea nola hori ez den inondik ere bilatzen den bidea Europar instituzioen aldetik. Orban txandakako presidentzian egon ala ez. Orbanek esan du, Ukrainarako bake posibilitatea, baka aukerarik ote dagoen jakiteko hasi duela errondari, bide batez, eta Ukrainiako gerrari lotuta, pasaden astean aske utzi zuten Pablo González euskal kazetaria, preso truke baten ondoren, eta aditu batzuk aditu batek gainera Euskadi Irratian esan zegoen, akaso honek erakutsi dezakela sueten baterako zantzuak, negoziazioak aurrera bidean direla. Batzatoz, zukalako zantzurik ikusten duzu? Nik ez daukat informazio nahikorik hori baieztatu ahal izateko. Esango nahiko nuke egia izatea, eta benetan elkarrizketak baldin badaude, behintzat ez dira agerikoak, ez dira maigainekoak, eta diputatuok ez ditugu ezagutzen, baina askotan errepikatu dugu gerra hasi zenetik, gerra honek ez zuela bukera militarrik izango, eta denbora galtzen ari zela modu ez justifikatuan, azken finean hau guztia bukatuko denean bide negoziatu eta diplomatiko baten bidez etorriko zelako. Baina, bi urte eta erdiragoaz, ez, gerra honekin, eta egia esan, ikuste dute, irten bide baketsuak eta diplomatikoak bilatzeko egin diren aleginak oso eskasak izan du direla, eta nahiko salatu behar dugula, behin eta berriro, badirela hortarako propio sortuak diren nazioarteko erakundeak, ez? Nazio batuen erakundea bezala edo OSCEk berak edo horrelako erakundeak Europako kontseiluak berak, ez? Eta ez dute inondik ere paper hori bete, eta berriro ere askotan komentatzen dugun elementu bat agertzen zaigu mai gainean, ez? Horrelakoetan eta beharrezkoak direnean erakunde horiek ez badituzte beharrezkoak dituzten helburuak betetzen, ez badute egiten beraien zeregina, nik uste dut horrek gero eta horrontze handiagoa sortzen duela herritarren gandik, eta pero hauteskundeak iristen direla eta abstentzioa ikaragarria da, besteak beste gauza hauengatik. Ukraina da jo puntuetako bat, Europak mai gainean izan barko lukeen beste gaietako bat da Palestina. Zergaitik ez du Europako Parlamentuak onartzen Palestina estatu gisa? Ez du onartzen Europako Parlamentuan ordezkatuta daudelako 27 estatutako diputatuak, bakoitza bere estatutik, bakoitza bere formazio politikotik eta tradizio politikotik, ez? Eta ez dugu ahaztu behar, Europan Alemania bezalako estatu bat dagoela guztiz estatu traktorea dena eta garrantzitsua, ez? Europari dagozkion erabakiak eta hartzerakoan, eta badakigu Alemaniako kultura politika osoan erabat instalatuta dagoen kontua dela Israelek egiten duen edozein gauzari kritikarik ez egitea eta babes ematea, ez? Gauza kulturala bat, Alemanian pasatutako zirkustantzia historikoen ondorioa,
eta beraz nik esango nuke horrek gehituta beste estatu batzuk eta Israelekin dauzkaten tratu komertzial eta harreman komertzial eta politikoak direla eta erabat zaildu egiten duela Europan salaketa posizio bat hartzea, ez? Eta hori benetan salagarria da. Israelen eta Gazan eta Zizjordanian gertatzen ari den sarraski hauek guztiak ez diratekelako posible izango Europak beste alde batera begiratu izan ez badu. Denbora gainera etorri zaigu, baina bi galdera egin nahiko dizkizut Euskal aldarrikapenei lotuta, izan ere nazioartean gauzak nola dauden ikusita, Venezuela, Ukraina, Palestina, baita ere zuk aipatu duzu behin baino gehiagotan austerizismoa edo murrizketa neurriak jarriko direla martxan agintaldi berri honetan, zenbaterainoko tokia egingo zaie estaturik gabeko nazioen aldarrikapenei autodeterminazio eskubideari adibidez? Nik uste dut nazioarteko gatazkak eta aipatzen ari garena gatazka armatuak eta violentoak ez, mahai gainean dauzkagunean, nik uste dut gero eta importantzia handia hartuko dutela gatazkei irtenbidea emateko dauden tresna politikoak, ez? Zentzu horretan esango nuke autodeterminazio eskubidea erabateko vigentzia izango duela lurralde gatazkei irtenbide demokratiko eta adostu eta baketsuak eman orduan, ez? Egoera desberdinetan gaude, jakina, baina nik uste dut herritarrek erabakiak hartzea eta erabaki horien errespetoaren eskutik datozela bakea egonkortzeko baldintzak eta horrek balio duela, bai Euskal Herrian, bai Palestinan, edo gatazka territorial horiek ematen aldiren leku guztietan. Azken finean, demokraziaz baino ez gara hitz egiten ari, baina honek berri hori mahai gainean jartzen du egoera horietan guztietan ematen diren egoerak, non borondate horiek ez diren errespetatzen, eta gero badauden mundu mailako interes geopolitiko asko, bain bat lurralden gaineko kontrol politikoa ez galtzeko. Horregatik salatu egin behar da interventzionismo hori herrien borondatearen gainetik pasatzen dena, horrek arazoak baino ez dituelako ekartzen, eta askotan Palestinan ikusten ari garen bezala ondorio lazgarriekin. Fio zara Roberta Metxolarekin, Europarlamentoko presidentearekin, uste duzu agintaldi honetan euskara ofiziala izango dela eta euskara entzungo dugula Europarlamentuan? Roberta Metxolarekin pasaden legealdian egin genuen nahiko gauza hori horrela posiblea izan zedin, berak hitz eman zigun landuko zuela bide hori eta bilatuko zuela adostasuna hori posible izateko Europako Parlamentuan, ez? Baina ondoren sartu egin zen Espainiako gobernuaren eskaera euskara, galego eta katalana hizkuntza ofizialak izan daitezen Europar batasunean. Jakina honek badauka beste posizio altuagoko exigentzia maila bat, Europar Kontseiluan onartu egin behar delako, eta hor borondate politikoa dan nagusi, ez? Naiz eta batzotan argudiatu egin diren gauza teknikoak eta presupuesto aldetikoak eta barrekoak. Erabaki politiko bat da, eta nire ustez hor jarri egin behar da presioa legealdi honetan, euskara kasu honetan, Europar Parlamentuan ez ezik, Europar Batasun osoko instituzioetan hizkuntza ofiziala izan dadin eta eskuratu dezan Europako hizkuntza garrantzitsu bezala dagokion lekua. Baina hau, azpimarratu nahi dut, borondate politikoko kontu bat da. Agintaldi honetan esperaz. Agintaldi honetan. Nik uste dut hor, azpimarra handia eta borroka handia egin behar dela hori lortzeko. Eta hori ez da bakarrik Bruselan egingo dugu jakina gure partea, baina hori gehien bat Madrilen artikulatu daiteken presio politikoaren ondorioz etorriko da ere bai. Bernardo Barrena hemen utzi behar dugu Euskal Herria Bilduko europarlamentaria, orain Errepublikak koalizioako zerrendan joandakoa. Eskerrik asko, oporrak deskansatu eta irailetik aurrera segurazki jarraituko dugu harremanetan, gai asko daudelako oraindik ere Europako aktualitatea hitz egiteko. Ondo izan. Eskerrik asko zuei, ondo izan. Goizeko 9:00 jota.